Zuretzeko giroa, aitak eta amak, ba, politikaz eta zer? Bai, bat ez be aita, ama gara egin egitxeo. Aita, jo, egiten zan beti, bueno, beti. Beti, libre zeuken denboratan, albisten bila. Radio Paris, aita horrazo edo berba egiten zuna. BBC, de Londresko BBC behartzen zuen. Eta batzutan, Radio Ankara Turkia, nik ez dakit. Erderazko zerean moten zen. Eta inoiz ezaginen lortzen horrek, eta ordu tegi egoten zan. Ba, Pireneka, baina Pireneka ez jakon gustatzen. Zaten zuen, top guzti sensazionalista zan. Eta, ba, horra zirin. Gero, ba, baina berri eguna asko ospatzen zan gure etxena. Bueno, asko. Baskari eder bat egaz, ama oso zuralari dena zan. Eta okiten gendun gorde eta dendan kajartien oso ondo gorde da. Zazpi provintziko eskudue eta hori eskaiola zein da, nik ez dakit. Nire neba, edo aita eta unmen, ez dakit, zelan egin da. Eta ikurriña bat pelaskoa, baina txekize, maien ipintzeko modu. Hori ipintzen duen, ospatu, eta ja, gero ostera den dara, erlako gauza. Bueno, gogoratzen dut bai, Jose Antonio Aguirre examinean, izan martxoan 92an, 1964an, eta gure txien oso egon triste izan. Ke oso ondo berba egiten gure eta Jose Antonio Aguirre taz. Lehizabara eta jako norren beste gustatzen. Jose Antonio Aguirre bertzako bueno, eta, hombre, kontu katara, nire neba gaztio Jose Antonio izan da, ze? Agirre abizina. Egunkari egun erartzen zan gure etxien, baina ez dakiz egin zan gure zan gure korro espanioli lagazeta da mozte. Nire eta esaten zuen, igual, el korreo hartuko zuen, ze esaten zuen, irakurten da bera, el korreo espanioli, el pueblo basko, bezurti asko, eta bisok irakurtzen zuen unkaria, eta amak dometetan zeruko argia,